Lurralde koexioak Oronoz Mugairiko garraio trukagailua eraikitzeko obrak esleitu ditu 750.000 euroren truke. Nafarroko osasun zerbitzuak 385 larrialdi hartatu zituen Sanferminetan. Nafarroko lehendakariak hiru behien zergaren auzotasun onaren espiritua elkar bizitzaren eredu izatea desideratu du. Ollo konseilariak 2023ko Euskera Abentura Espedizioan parte hartzen ari diren 125 gazte hartu ditu urrotzen. Kondestableren jauregiak abuztuaren 20 arte mantenduko ditu Sanferminekin zerikusia duten bi erakusketak. 9 neska mutiko ailegatu dira eskualdera Saharaztanen oporrak bakean egitasmoren eskutik. Baztango udalak harrera egin die aurrei. Lesakako udalak bisita gidatuak antolatu ditu uda hontarako. Lurraldeko exerako departamentuak herrilan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez 753.255 euroren truke esleitu ditu Oronoz Mugairiko garraio trukagailua eraikitzeko obrak. Next Generation Europako funtsen kontura finantzatutako lanak laizter abiatuko dira eta inguruko garraio publikoko joan etorriak erraisten eta bide segurtasuna hobetzen lagunduko dute. Obren enpresa esleipeduna Construcciones Mariezcurrena SLek 4 hilabeteko epea izango du obra hauek egiteko. Trukagailu berria, NA, 8.303 errepidean kokatuko da, alegia Martin Urrutia etorbideko hiri eunaren baitan, partzela batean, zeinetan gaur egun, autobus baterako plaza batekin hornitutako aparkalekua osatzen duten bi zelegino existitzen diren. Nabarmentzenkoa da, eremu hau, lanpostura joateko ibilgailu partekatzen duten gidarien topaleku badela, eta horrek trafikoaren etengabeko mugimendua eragiten duela. Horrez gain medikoaren konsultategitik metro gutxira aurkitzen da, beraz, pazienten aldetik aparkaleku plazen eskaria dago. Oronoz Mugairi komunikazioen arloan Baztan Bidaso eskualdeko gune nagusitako bada. NA 121A eta NA 121B errepide garrantzitsu biren alboan kokatuta egotiagatik. Lanen ondoren gune berria bi eremutan banatuko da, zeinekin bere erabilerak bereizten diren alde batetik autobusak aparkatzeko naiz maniobratarako eremu bat eta bertzetik aparkaleku publikorako bertze bat. Osasunbideko ospitaletako eta ospitalez kanpoko larrialdietako zerbitzuek jaiekin zuzenean lotutako 385 arreta eman dituzte guztira Sanferminetan. Hala 27%ko jaitsiera izan da 2022aren aldean, orduan 533 asistentzia izan baitziren. Nabarmentzekoa da traumatismoen eta zaurien beherakada eta enzierroen martxa ona izan ere jaz, baino arreta gutxigo behar izan dute eta 3 persona baino ez dira zauritu adarkadaz. Enzierroei dagokionean Sanfermin jai hauetan 54 asistentzia eman dira, 3 adarkadaz egindako zauriengatik eta 41 beste lesio batzuengatik. Beraz 2022ko datuekin alderatuta 152ko jaitsiera izan da, orduan 92 arreta eskaini ziren eta. 385 arretetatik 156 ospitalez kanpoko larrialdi sareak hartu ditu hots guztira 169. Hoietatik gehienak San Martin doktorearen ambulatorioan 156 eta gainerakoak 23 guztientxuriko zentroan. Sexualen arabera zentroietan hartatutakoen 169 gizonezkoak izan dira eta 130 emakumezkoak. Nafarroko lehendakaria Ernazko lepoan izan da Izaban 3 behien zergaren zeremonian, Europan indarrean dagoen mugaz gaindiko hitzarmenik zaharrenean. Akordioa 1375koa da eta horren bitartez amaiera eman zitzaien erronkariko eta baretous behar garaia Frantzia mugako haranetako larren gozamenari buruzko gatazkei. Zergaren ekitaldia urtero egiten da uztailaren 13an eta hain zuzen ere, baretous bailarako abeltzainek 3 behi espezieko ekarpena ematen dizkiete Izaba, Garde, Urzainki eta Ustarrozeko mugako bizilagunei. Guztiak erronkari bailaran, bertako larrez gozatzeko duten eskubidearengatik. Nafarroko lehendakariak gogorarazi du zerga Nafarroko interes turistikoko jaietako badela. Bertan Pirinioetako bailara hauetako tradizioaren lekuko izan gaitezke.
Gainera zeremonia honek balio simboliko handia du bertan, mugaren alde bateko eta besteko bizilagunen arteko bakea eta harreman onak berritzen baitira. Gaur egun oraindik betetzen jarraitzen den akordioa itxi zutenak gaineratu du. Lehendakaria baitere azpimarratu du adibide horrek balio handia duela gaur egun, orain Europaren atarian berriro gerra bat dugunez, hots, herritarrentzat ondori izugarriak dituen bizilagunen arteko gatazka, gustatuko litzaidake zerga honen espiritua, Aranetako alkatek etorkizuneko bakea zigilatzeko erabiltzen dutena, gure inspirazio iturri izatea. Ematen diren abelburuek sinemakula orbanigabeak eta adar, hilaje eta hortzeria berekoak izan behar dute. Animaliak entregatu aurretik, erronkariko eta Baretouseko Aranetako alkatek bertako janzkera tradizionala jantzita, gatazkei amaiera eman zien bake konpromisoa berritzen dute. Konpromisori modu simbolikoan zigilatu geratzen da, eskuak San Martingo harriaren gainean jartzean. Horrek Espainiaren eta Frantziaren arteko 272. mugaren mugarria adierazten du eta Pax Avant bakia hemendik aintzinera esan moldea. Aldi berean errepikatzen dena konkordia eta lankidetza adierazte aldera. Ordainketaren jatorria eta arrazoia ez dira ezagutzen, mendetan zehar egin zen modu jarraituan ariketa 14. mendean utzi zen arte. Orduan liskar ugari sortu ziren. Kontingentzia hoien ondorioz, arbitraje epaia sortu zen eta 1375. urteaz geroztik etenik gabe ospatzen da. Herritarrekiko harremanetarako kontseilaria Naollok Urrotzirian hartu ditu 2023ko Euskera Abentura espedizioan parte hartzen ari diren 16 eta 17 urte bitarteko 125 gazte, horietatik 26 Nafarropak. Programa honen 4. edizioa da eta helburua da euskararen erabilera sustatzea eta gazten artean sareak sortzea. Bai eta ondare naturala, historikoa eta kulturala ezagutaraztea ere. Bere ongi etorrian zehar Ollok nabarmendu egin du, ekimenak parte hartzailei ematen dien aukera, Nafarroko aniztasuna ezagutzeko naiz bizikidetza, ingurumena, genero berdintasuna, bizimodu osasungarriak ala nola, turismo jasangarri arloekin lotutako balioak lantzeko. Kontseilariak gazteak animatu ditu zeinegi jarduera 30 helduren talde batekin elkar lanean garatu izaten duten. Euskeraren aberastasun gozatzera ala nola ikasitakoa partekatzera eta labur bilduz esperientzi positibo eta aztezin baten bidez aztera. Nafarroko gobernua jarduera bultzatzen ari da 2020tik euskera bidea euskeraren Nafar Institutoren eskutik bere funtzioetako bat bizitza sozialaren esparru ezberdinetan euskeraren presentzia eta erabilera bultzatzea da. Baita helburu horri jarraiki erakunde publiko eta pribatukin kolaboratzea ere, eta aurten 15.000 euroko laguntza bat esleitu zaio. Destableren jauregiak abuztuaren 20 arte mantenduko ditu Sanferminekin lotuta uztailaren 4tik aintzinera ikusgai izan dituen 2 erakusketak. Historia grafikoa Sanferminetako kartelak 21. mendean eta Hemingway gogoan 100 urte Iruñera etorri zenetik ikusgai daude ezkaratzean patioan eta eraikineko lehen solairuan eta sarera Debalera. Bizita ordutegia honako hau da, astelehenetik ortziralera 11:00 ordu 1:30 arte eta 6:00 10:00 arte eta larunbatetan 11:00 ordu 1:30. Gunea itxita egonen da igandetan eta jaiegunetan. Lehen erakusketak historia grafikoa Sanferminetako kartelak 21. mendean izenekoak 2000. urtetik 2023. urtera bitarteko jaiak iragartzeko kartelak biltzen ditu. 22 kartel hoietan bestaren muina transmititzea lortu duten hainbat inspirazio eta teknika antzematen dira. Kartelez gain jaiaren inguruko beste elementu garrantzitsu bat bere nazioarteko kutsua da Ernest Hemingway idazle estatu batuarra bezalako irudi entzutetsuek gure mugetatik haratago zabaldu dute Sanferminen ospea hamarkada batzutatik onat. Hemingway gogoan 100 urte Iruñera iritsi zenetik erakusketak Iruñeko udalak 2016, 2017 eta 2018 urtetan landutako Recuperando a Hemingway bidaide zikloko erakusketak berreskuratu ditu. Erakusketa hontan lehen urte haietako biziten testu inguru kulturala biltzen da eta idazleak lehen personan ezagutu eta ondoren bere lanen bidez mundu osora transmititu zituen tradizioak.
1923 eta 1931 urte bitartean idazleak 7 aldiz gozatu zituen San Ferminak. Uztailaren 10an, 9 neska mutiko iritsi ziren eskualdera Saharaztanen oporra bakean egitasmoaren eskutik. Gaur Baztango udalean harrera egin zaie aurrei, Anas elkarteko eta Frente Polisarioko ordezkariei ere. 9 neska mutikoen izenak dira Sidena, Nana, Mohamedu, Kente, Mohamed, Salmi, Sidamet, Aya eta Afdagna. Oporrak bakearen helburua da haur sahararrek hilabete pare bat igaro ahal izatea bertako harrera familiekin. Alde batetik, Tindufeko Algeriako errefuxiatuen kanpamentuetan garai hauetan egiten duen bero itxogarri eta gogorretik ihes egiteko. Bertzalde ohiko bizilekuan sartzeko zailak diren azterketa medikoak egiteko ere balio du egonaldiak. Erakunde solidarioek nabarmendu dutenez, Sahararren kausa gizarte osoan ikusteko ere balio behar du. Are gehiago, une zailan Pedro Sánchezen gobernuak Marokok lurraldearen gainean dituen autonomi planak bermatzeko erabakia hartu ondoren. Harrera programa horren jatorria 1979ko irailean dago. Orduan, Barajasko aireportura 100 haur saharar iritsi ziren. Netako, gore bat da zuei Baztandar guztien izenean hemen denen etxean harrera egitea, ez? Eta, bai Saharar herriari, beraien ordezkariei, eta noski, Baztan bidasoa inguru hontan lan handie egiten duen Saharaztan elkarteari, ez? Zoritxarrez, Saharar herriaren borroka aspaldianik heldude, eta Saharar herriari esker borroka hori oiniken ere bizirik dago. Oiniken zoritxarrez beharrezkoa da borroka hori, ez? Muturreko egoeran bizi den herri bat dugu, Saharar herria, eta beren ordezkariek, eta hemen beraien ordezkari zareten Saharaztango kideek egiten duzuen lanari esker guk ere pixket gehiago ezagutzen dugu beraien muturreko egoera hori, ez? Bide hortan, jakina da, egoera makurrean daudela Sahararrak, ez? Eta zuek egiten duzuen lana eskertzekoa da, txalotzekoa, ez? Beraien duintasunaren aldeko borroka hortan, zuek ere erakusten baitakuzue zer den duintasuna, ez? Hemen, kakotxartean, lehenbiziko mailako herrialde batean bizi garen hori, nolabait ere begiek erekiz, ez? Baztango udalak aspaldiko urteoketan, ez? Gehien bat, zuek egindako lanari esker egiten du harrera ekitaldi xume hau, eta doike, udalbatza berriek ere lekukoa hartu dugu, eta erran bezala, gore handi bat da zuei harrera egitea, ez? Duintasunaren, borrokaren erakusleak zaretelako denak, ez? Txiki hauei zer erran, esker mile, Baztanera etortzeagatik, ez? Zuei esker ere, Baztan aberatsagoa da, anistasunaren isla da, beharra ere zer den erakusteko haunitzei ongi heldu zaigu, ez? Eta zuei esker ere, gu espero dezagun pertsona hobeak izanen garela ere etorkizunean, ez? Uda honetan, aintzineko udan bezala, bi fritur mota eskainiko dira Lesakan. Lehenbizikoa Lesaka gure kulturaren sorlekoa izango da eta bertzea Lesaka filmen agertokia. Bisita hauekin, udalaren helburua turismo dinamizatzen jarraitzea da. Turrak publiko guztiei zuzenduta egongo dira, bai herriko bizilagunei, bai bisitariei. Bisita horiek fritur moduan egingo dira, hau da parte hartzaile bakoitzak erabakiko du zein den prezioa, euskeraz eta gaztelaniaz eskainiko dira. Arriondoa kulturetxeko turismo bulegotik aterako dira eta udaletik ohartarazten dute WhatsApp bidez edo 662-64-8 telefonora deituz edo teknikaria bat bildua lesaka.eus helbide elektronikora idatziz erreserbatzea gomendatzen dela. Gaiari dagokionez eta iaz bezala bi motatako bisita gidatuak izango dira. Lesaka gure kulturaren sorlekoa eta Lesaka filmen agertokia. Lehenbizikoan Lesakako etxei, txokoei, tradizioi, kulturari eta barri buruzko azalpenak eta informazio emango dira.
eta ordubete inguruko iraupena izango du. Bigarrenean lesakan grabatutako filmak izango dira protagonista nagusiak eta herriko eszenatokiak bisitatuko dira. Horrela, bertaratzen diren personak zinegile edo aktorearen paperean sartu ahal izango dira egun batez. Fritur hau zertxobait luzeagoa izango da eta 2 ordu inguruko iraupena izango du.